Iker Diaz, Caja Rural taldeko txirrindularia gaur irabazle Iturmendin. Ikusi dugu hasieran nola Caja Ruralek hartu du bi iesaldi taldikidek iesaldian. Eta, bueno, nola ikusten duzu lasterketa? Bueno, uste dut ondo egin dugula. Hasieran, lehenengo itzulian iesaldian taldekide bat joan da, eta gero hirugarrenean uste dut beste bat sartu dela iesaldian. Eta, bueno, azkeneko itzulian iesaldia hartu dugu eta hortik helmugara topera. Eta, bueno, pixkat aurkitu naiz lehenengoa helmugan eta, bueno, oso pozik. Eta, bueno, esprintan arloan, bueno, ez zegoen prestatuta, badirudi dena Diego Urrindalakauten txat zegoela, baina batean zuk agertu duzu, ezta? Bai, hasieretatik Diego genuen pentsatuta esprintatzea, baina azkenengo kurban ni sartu naiz oso azkar, eta inor ez da pasatu helmugara arte, eta, bueno, oso pozik lasterketa irabaztea. Zorionak ez da, eskerrik asko. Eskerrik asko.